badira hasten hiriak luzatzen, etorriko berriro herrinera. Ofiziakeko lankargiakin lortzen dugu bakarrik gaur agertzea hemen. Ikusteuko jakun hori egon gaber baitzen egunero etortzia, tortillakin, marmitakoakin, danak plater errezeta euneko vegetalakin, baina ez dugu lortzen. Orduan, oingoz etortzen gaurkoa dela nolabait gure errezetia, euneko vegetala dalako. Orduan gaurko, oingoz aurten hemen garen, gero ikusiko. Derremende sorpresa bat eta igual marmitako desberri batetaratzen dugu, ikusiko. Zandakuk zoro etxeak bihurtzen, engorma hutzak mila begin. Lehenengo eguna da gastro lehiaketarena eta bai, jendea dago ja superpres egiteko, hemen azken finean gastroa historikoki da oso lehiaketa potentea eta ez bakarrik helduarekin, baizik eta txikiekin ere bai, ze izan dugu 300 umeak sukaldatzen eta benetan pospozik eta gero helduen erantzuna be bai oso deigarria izan da. Kalien zean, erdek pasatzen, kontzientzia zarildakoa. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Y el cuarto puesto, Mayavia y Federico Esquerra. ¡Saludora! Pistocha. Eta bigarren postuaren irabazlea izango dira Rosa eta Carmen, 16 punturekin ere bai. Baditugu hemendik gure txupiperego, emango dituztela saria, badira garaikurra, 60 euro, botella, eta txapela, Domeka Matraka!